Irrintzi Tomarren urteurreneko erakusketan gare, eta egin duguna da argazki ahalik eta gehienak bildu, eta orduan zaharrenak lasaien egiten genuen. Bai, hasieran lasaie zan taldea, eta dirudenez gero lasaie irrintzi, eta gero ja irrintzi bihurtu zen. Orduan garai guztietako argazki daude, jendea bidalitakok eta gero beste argazkilari profesionalak ez diren, baina hor baita. Taldeko eta. Bai, ateratako. Orduan lortutakokin jarri dugu gutxo gara taldeka, ez? Bai, 80 piko argazki jarri dugu azkenen. Bueno, esan behar dugu gurekin batera bai, ideala Mailira eta itxaso bazket. Bai, argazkik aukeratzen eta hola, eta bueno, esan zuzte taldek ez da. Taldeka jarri dugu, eta batetan dare argazki zerretariko. Gero beste batetan kontzertutako, alardekok. Gero aurtengok, 50. urteurrena ospakiztunak. Dantzari txiki baita bitalera jarri dugu, argazki pilo darelako. Gero ezpata dantza baita arrantze bauke. Jaialdiek, urteroko jaialdia. Eta gero, kanpoa jungeanetan, gutxi dare, baina batzuk baita jarri ditugu. Bueno, eta hortik aparte gero, traje batzuk, ez da? Adierazteko, zenolako dantzak egiten dien, eta, bueno, eta beste gauza batzuk hornitzeko. Eta, gero baita jarri dugu telebista bat, bialitako argazki guztikin, gutxi bera, edo? 300 edo laukago, ez da? Bai, olako zuzte. Guztik ezin zian jarri, eta, bueno, gutxienez, telebistan ikusiko dira. Bai, gaur hasten da, gaur azaroak 2, eta bukatuko da azaroaren 12an. Jaka Atxunberri, nera Naia Josu, Xavier Garralda, Lazaro Ormazabal, Belen Beraza, Atxunberri, Manuel, Eugenio Sasieta, Minaiz, Mari Nieves Mendizabal, Maria Jesus Andreza, Aranburun, izera ez nahiz horatzen hori noak izan Imaz, Maite Imaz, Koro Gorosategi, atzen dagoena Maria Eugenia Uzelai, Maria Eugenia Kortabarria, Ana Zurmendi, Marisa Iturbe, Eli García Andía, Estakit esan duzuko Xavier Barriola, Aurori Zabaleta, Naparra, horra atzen dagoena uste dela Etxanik Potros, Luis Maria Arrieta, Jose Mari Sasita, Peio Arizaga eta Jose Mari Aiastu. Bueno, la cara, Zinten badeu, urunga, Bai,